interesgarria izango denetzak ere bai, ezagutzea gero bai inguruan zuen esperientziak eta zuen bai nola komunikazioa nola bizi zuten ezagutzea, zeren azkenean errealitatea berez hori da. A ber, saiatuko naizena, azkenean nire, joiak aipatutu nire ezagutzak edo jakintza zentu dien, nire naiz komunikazioan espezializatua, ez da antzekorik ere. Baina bai komunikazio burujabearen arloan bai aritu izan gehala asko pentsatzen, bai gure kooperatiban, Dala Jose, eta baita Elkartearen barruan ere. Eta saiatu izan gehala da, hainbat gidalerro lantzen gure baita lehenengo, komunikazioaren arloan, gure esperientziako oinarri hartuta pixkat horiek lehenengo gure barne egin, eta gero horiek komunikazio batera nola helarazi edo nola partekatu hausnartzeko, ez? Zeren esan bezala, gauza bat da teoria, beste bat da praktika, eta gero beste bat da norberak edo erakunde edo elkarte edo norbanako bakoitza ditun eskura ditun tresnak eta bitarteko guztiak. Orduan, nire asma ez da jondik inora ere esatea zer dagoen ondo zer dagoen gaizki baizik eta behintzat hausnarketarako tresna batzuk eskaintzea eta horiek behintzat oinarri hartuta, gero gauzak errebisatu, ikusi, egin daitezkeen gauzak baloratu, ez? Eta pixkat horiek kontutan hartzea. Pixkat nire esan edo nire hitzaldia puntu hauetan banatuko, komunikazioa bereziki gaur egun sare sozialen bitartez edo sare sozialetan oinarritzen da bereziki, orduan, lehenengo puntu espezifikoa sare sozialetan zentratuko naiz, bereziki sare sozial pribatuak edo pribatiboak deritzogunak, eta gero hortikan, pixkat guk proposatzen deguna, edo proposatu nahi deguna bintzat Elkartearen barnetik, bera komunikazio banatuaren estrategia deritzoguna, edo, ez dakit nola izen ponposago bat jarri, baina, pixkat, beste bide batzuk ere bai topatu, beti existitu izan direnak, asko, eta horretu zituzte webguneak, kalea, aldizkariak, baina, pixkat horien inguruan hausnartzea, eta ez gehatzea bakarrik, ohiko ditugun sare sozial horietan, eta, gero ja, mezura eta tresnak, eta horien inguruan hartuko dugu. Pena, esan, beste hitzaldi bat esan diate egon, edo ez dagoela gaur antolatuta, antxaburuak antolatuta, eta pena esatez, gai asko antzekoak dira, eta segurazki bai aipatuko ditudan gauzak interesgarriak izango litzaileek beraientzat, eta beraiek bai gure ikarpenak egiteko baita esara izan dutateke, pixkat diskurtso horretatik, ez? Sare sozialak, gazteak eta komunikazio libre edo burujabearen inguruan. Orduan hasteko, lehenik eta behin, sare sozialak hartuko ditut oinarri bezala. Gaur egun komunikazio bide zabalena behintzat edo zabalduen dagoena eta azken urtetan izan den joera bat izan da sare sozialak erabili izan direla komunikazio norbere edo markaren edo elkartearen edo dena delakoaren komunikazioa bideratzeko. Eta hemen sartu daitezke sare sozial mota desberdinak. Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, bere garaian, isa, sare sozialak orokorrean. Eta gaina izan da estrategia bat, sare sozial berri bat dago gogan, guazen horre bai egotea, eta etengabe kontu bereak sortu behar izatearena, batetik jendea hor dagoelako, jendea hor dagoen eskusarekin edo jendea hor dago erakartzeko eta gure komunikazioa zabaltzeko asmoarekin, eta bestetik ere bai, dagoelako, esaten den bezala. Azkenean, sare sozialek aukera asko ematen dizkigute komunikazioan, errexatia erregistratzeko kontua sortzen da, beste gabe, jarraitzaileak erakartzea da lana, esan kako txartean, eta gero da, edukiak partekatu, zabalpena egin, difusioa, eta listo. Sare sozialak azkenean horretara mugatzen dira, komunikazio bide horretara. Sareak dira, sozialak dira, eta elkarrekin komunikatzeko edo gauzak partekatzeko aukera ematen digute. Pentsat leheno teorian horrela zen. Gaur egun ikusiko dugu agian joera desberdina dela. Zergatik, sare sozialak, azkenean, sare sozial pribatiboen jarduna horrela irudio honetan laburbildu liteke. Hor ikusten ditugu makina batzuk, enpresa korporatibok izan daitezkenak, eta hor jarri ditzakegu edozein logo
doako tresnak dira, komunikaziorako edo zalpenerako doako tresnak eskaintzen dizkigute, eta doakoak izan da nola lortzen dute beste etekin ekonomiko edo nola negikatzen dute beraien holtza, ez? Azkenean datuen negozioan oinarritzen diren enpresak direlako edo korporazio teknologikoak direlako. Datuen ustiaketa hori baliatzen dute diru egiteko. Eta diru hori nora jasotzen dute, azkenean eskaintzen diren datu askoren bitartez, publizitate enpresei edo marketing enpresei sartzen zaizki datu horiek, zertarako bere gain egiteko datu horiek, eta gero datu horiek bitartez, neurrira egitako publizitatea eskaintzeko, ez, segmentuak azkenean, ez. Informazioa jasotzen dute, badakite adintarte jakin bati zea gustatzen zaio, ez gustatzen bai zaio, edo genero edo jakin bati, edo lurralde bat jakin bati ze interesatzen gaitzen zaio, eta horren arabera, marketing enpresei, komunikazio bidez, ez, komunikazio zuzen bidez, bideratzen dira, bideratzen dira datu guztiak eta horiek, eta azkenean negozio eredu hori. Nola, azkenean sare sozialak dira psikologia arloan esaten den bezala, kasino batzuk bezala. Erabiltza dituzte estrategia mota ezberdinak, erabiltzaileak bertan mantendu, estrategia mota ezberdinak erabiltza, ez? Notifikazioa, jakinarazpenak, bideo erreproduziatzen dira automatikoki, ez? Azkenan scroll egin, pasa, eta demograzioan edukiak kontsumitzea, eta azkenan denbora etekina, denboraren bitartez kudeatzen da. Eta negozio eredu hori da, gainetzen dena bereziki sare sozial pribatiboetan. Hau zergatik ari naiz komentatzen? Norbanako markak, elkarte asko erabiltzen dugulako, sare sozial hauek komunikatzeko. Gaizki dago? Ez dago gaizki. Baina, kontutan eukialdea dena litzateke, azkenean korporazio hauen helburua dela etekin ekonomiko hori lortzea. Orduan, preferentzia bezala gure edukiak eskainiko dituzte lehen lerroan, seguraski ez. Eta gaur egun geroz eta gutxiago. Eta algoritmoak eta horrelako kontzeptuak entzuten izaten dira, komunikazio zuzenerako bidean, sare sozial pribatiboek erabiltzen dituzten teknologiak agian ez dira hain onuragarriak komunikatzeko. Lehen ez dituzelako, erabiltzaileak atrapatzeko, kakotxatea atrapatzeko, baina gareka izan dituzken beste eduki edo beste bideo edo eduki edo dena delako horiek. Gero ez da baidatuko dugu eta ikusiko ditugu esperientziak, zeren egia da, gazte asko sare sozialetan daudela, jende asko sare sozialetan dagoela, gero ikusi beharko izateke, ea benetan gazte edo pertsonaiek gure edukiak bertan jasotzen dituzte. Hori estadistikoki ez dakit konturatzen den gauza bat den, baina ikusi beharko izateke hori funtzionatzen duen edo ez. Sare sozialekin gertatzen den beste gauza bat da, batetik datuen ustiapena eta hori aipatu dugu, nora funtzionatzen duten eta hori aipatu izan dugu. Baina bestetik da, gure komunikazioa bideratzen ditugun estrategia. Azkenean, gure elkarte erakunde normanakoren komunikazio estrategia bideratzen bali bada soilik sare sozialetara, kasu honetan sare sozial pribatiboetara, egiten dugun gauza bakarra da, gure eduki guztiak edo gureak direnak, marka guztiak edo informazio guztiak beraien menpe utzi. Gure eskuetatik kanpo. Zentzu horretan, burujabetasun guztiak galduko genuke. Orduan, sare pribatiboetan asko komunikazio esklusiboa bideratzen dugu, promozioak egiteko, ezakizer kartean egingo dugu, zozketa bat, eta zozketa hori bakarrik Instagramen bideratu, edo ezakizer bideo bakarrik TikToken publikatu, edo ezakizer saioren ezakizer bakarrik YouTubeen publikatu. Azkenean komunikazio esklusiboa korporazio handien menpe bakarrik menpe ustea bideratzen hori da askotan. Horrek azkenean beste eragin bat du, non jendea bultzatzen dugun bertan egotera. Hau da, eduki esklusiboak bakarrik sare sozial pribatiboetan eskaintzen bali baitugu, alegeak akotxartean behartzen jendea hor egotea edo hor, rakistatu behar izatea, ez? Zergatik,
naiz eta kontu publikoak izan sare sozial horietan, nik ez bali bakat sare sozial bat eta ikusi nahi bat eduki hori blokatu, ezin dira sartu, blokatuta gaude, merrezu kontu bat sortu. Orduan, komunikazio esklusiboa hortik bakarrik bideratzea, estrategia ona izan daiteke sare sozial horiek dituen jendea erakartzeko, baina bakarrik hortara bideratzen bali bada, target edo jende asko ere bai galtzen da, eta bestetik galtzen dugu jendea bertan egotera. Hori da nahi duguna sare sozialen menpeko den jendea, gaude gogo eta horiek ez. Eta gero bestetik edukien jabetza, pixkat lehenengo puntuarekin lotuta, azkenean edukiak, sortzen ditugun edukiak norenak dira, gubiak dira, elkartearenak edo norbanakoarenak dira, bakarrik hor publikatuta burujabetza hori galtzen dugu, eta edukien jabetza azkenean enpresa edo aplikazio edo sare sozial horiek dituzte. Demagun bihar, de repente, aurreko gangean dutzen bezala, Amazonekin, zerbitzarekin eroritzera. Erortzen di aurra, eta galtzen dugu informazio guztira. Piskat hori oran. Zer da sustatu nahi duguna gure komunikazioaren bitartez? Piskat asmarketa hau bideratzea izango litzateke gure hildoa, ez? Zeren, sare sozialak privatiboak esan bezala, jende hor dago, hortikan bideratzea ez dago gaizki, arazoa gen izan daiteke gehiago, bakarrik hortara bideratzea, ez? Zer da sustatu nahi duguna? Komunikazioen buruzabea, zer nahi dugu sustatu? Sare sozialen menpeko den, sare sozial privatiboen menpeko den jendea, gazteak, mundu bakarrik TikTok kontsumitzen duten, edo bakarrik Instagram kontsumitzen duten, agian beste espatu batzuk ere zabaldu baitezke, jende gehiagora zabaltzeko ere eta beste alternatibak daudela ere eratuzteko, ez pixkat. Galdera honen bueltan fungo litzateke hausnarketa, nik uste behintzat garrantzitsuena. Hau guztia, hau dugu egin infografia hori nahiko simplea, baina pixkat ulertzeko, ez? Komunikazio burujabe baterako, azkenean, estrategia garrantzitsuena izan litzateke norbera bere buruaren jabe izatea. Norbera buruaren jabe zer esan nahi du. Nik sortze deten edukia, izan daiteke, nire gelako armailuan, kajoitxoan ez dut edukitzea, ez? Burujabea naiz, nire dakator informazioa, gero hori zabalpena nola egin, noa guaren bitartez, edo kartelak pegatzen kalean, edo delakoa, baina norbera burujabe izatea. Sarean, interneten, mundu digitalean, burujabetza egin eskaintzen duen bitartekoa da webgunea. Webgune, norbera bere webgunea izatea bere markarekin, noaua.eus, edo zakitzelkarte.dena delakoa. Webguneak erreferentzia hartzea izan liteke komunikazioan behintzat burujabetzea ikuspegitik puntu garrantzitsuna eta gero hortikan bideratu beste komunikazio bide guztiak, ez? Sare soziala izan daiteke bide bat gure komunikazioa bideratzeko, horretik aipatutako sare sozial privatiboak, libreak, edo beste denarako sare sozialak, kartelak, erabideak, erabideekin kolaborazioan abitu, baina erreferentzialtasuna gure ikuspegitik behintzat webgunea hartuta, baina beti komunikazio banatu baten ikuspegitik. Hau da, sare sozialak eukitza ondo dago ere bai edabeekin harreman eukitzea, azkenean bitarteko desberdinak eukitzea gure komunikazio edo gure ikuspegia edo gure jarduna komunikatzeko. Zergatik, komunikazioan azkenean batetik hartu aldena da kontutan bai marketinga, edo ze nahi dugun komunikatu, edo zein da gure helburua, jendea erakartzea gure elkartera, egiten dugun jarduna komunikatu besterik gabe, edo zer da egin nahi duguna. Eta hau da golotuta, sare sozial privatiboek bultzatzen duten marketing ereduarekin, dela kontsumismoarena, eta dela azkenean datuen bidezko guztiak eta oinarritutako negozioa, ez? Gure asmoa azkenean, ikuspegi izango litzateke, ez da merkatura egirako diseinatutako produktu edo zerbitzuak garatzea. Hau da, ez da bakarrik guai izan daitekeen gauza promozionatzea, baizik eta komunitate edo lurralde bat ezagutuz, beraien beharrak identifikatu eta horren baitako estrategia bat garatzea. Gure hildoa bereziki ekonomia sozialen garatzailean oinarritzen da, eta horregatik gure ustez komunikazioaren burujabetzan ere garrantzitsua izango litzateke marketing komunitario hau sustatzea, tokian tokiko garen araberan oinarritutakoa, herriak dituen berrai erantzuna emango dien komunikazioan oinarrituta, eta pixkat
hildu hori hartuta oinarritzen den komunikazioan, ez? Horretako beharrak eta deseoak identifikatu eta hori entzuteko lan egin, zerbitzu eta produktu onak eskainiz eta horiek komunikatzeko plaza egokiak aukeratuz, kasuan kasu eta hori. Azkenean, komunikazioarekin gertatzen dena da askotan, esan deten bezala, sare sozial pribatiboetara esklusibizatzen dela askotan, baina hau izan dutateke paralelismo bat, ezakit hemen usurbilen merkatu azkegunetan egiten den astean, azkenetan, izan dutateke, herriko plaza erabilarean, urbileko zentro komertziala erabiltzea, eremu txi baten barruan bakarrik eskaintzea azoka hori ez. Galduko zuen esentzia guztia. Ez delako ez herritarrekin harreman zuzeneko zerbait, baizik eta urbilezelako zentro komertzial handi edo korporatibo baten menpeko zerbait. Eta orduan pixkat ikuspegi hori bai zabaldu ez, ze eredu nahi dugu gure herrian edo gure ingurunean edo gure eskualdean ez. Pixkat perspektiba hori landu eta hori zabaltzea. Esan bezala, gure oinarria 3 puntu edo 3 hauetakoak izan daitezke, gehiago egon daitezke, baina erreferentzialtasun bezala webgune hartuta, eta aipatu dugu sare sozialak, direla bide bat, horren inguruan hitz egin dugu, eta da bide bat, eta jendea hor dago, eta hala ere badaude beste alternatiba batzuk, zaitezkena sare sozial libreak, izango lirateke enpresa korporatiboek kontrolatzen ez dituzten sare sozialak. Jendea ez dago hor, jendea gutxi dago hor, aipatzen aritu behar horren inguruan, gazteena izango ditugu 24 urte, sare sozialetan, horma zen. Baina, pixka zabaldu perspektiba, sare sozial gehiago ere bai badaudela, eta kasu honetan libreak dira, eta horrez esan du, batetik, perfil publikoak izan da, ez du behartzen jendea registratu behar izatea sare sozial horretara, jendeak zure edukia ikusi ahal izateko, hori batetik. Bestetik, dago, sare sozial hauek software liberan oinarritzen dira, eta horrez esan nahi du. Horrek esan nahi duna da, teknologia hauek edo sare sozial hauek ez daudela enpresa korporatibo baten menpe bakarrik, aurreko kasutan, privatiboetan, ez daude Meta enpresaren menpe bakarrik edo Google enpresaren menpe bakarrik, baizik eta tokian toki zabaldu daitezke zerbitzariak eta zabaldu daitezke zerbitzariak eta zerbitzuak eskaini horren baitan. Zaukera ematen dugu dut ere sare sozial bakarra ukitzea. Beste kasuan, 15.000 sare sozial sortu bat ditugu. Gixan, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, ez dakit galdu naiz, ditugu asko. Sare sozial libreen kasuan, aukera dago, sare sozial bat eutzan da, beste sare sozial desberdinak jarraitzeko ere bai. Adibide oso simple batekin. Imaginatu, herrika egingoet paralelismoa. Imaginatu, Donosti dela sare sozial bat, Instagram. Imaginatu, Usurbil dela beste sare sozial bat, Ixa. Imaginatu, Lasarte dela beste sare sozial bat, YouTube. YouTube. Zu, Donostitik Lasartera jun zaitezke kotxez, jun zaitezke topoz, jun zaitezke ez, berdin Usurbilea. Sare sozial privatiboen kasuan hori ezin da egin. Zuzaude Donosti, imaginatu, ezingo zenuke, imaginatu ezin dezula jun Donostitik Lasartera, pandemia garaian bezala edo, ezin dezula jun Donostitik Usurbilea. Sare sozial privatiboetan, zu Instagrameko kontu balen badakazu, ezin dezu Ixako pertsona bat jarraitu, edo Facebook Ixa edo TikTokiko pertsona bat jarraitu. Independenteak dira, enpresa desberdinak dira. Sare sozialen kasuan, gertatzen dena da, herri horiek konektatzen direla, edo konektatu daitezkela. Donosti imaginatu dela sare sozial bat, Lasarte bezat eta Usurbil bezat, esan dugu bezala. Elkar konektatu daitezke, eta elkarren artean komunikatu. Nik bali badakar Mastodon dela sare sozial libre bat, Ixaren antzekoa izan daitekena, jarraitu ezaket Instagramen antzekoa den sare sozial librea, pertsona bat, orko pertsona bat jarraitu ezaket, eta orko edukiak kontsumitu ere Horren, ematen dizkigute aukera gehiago, ez zainbeste banatzeko
gure sare sozialen abanikoa, baizik eta batean egon da, bai hortikan eragiteko ere bai. Eta aukera ematen du, pixkat horren baitan aritzeko. Gainera, esan bezala, sare sozialak software liberal jartzen direnez, aukera dago zerbitzari desberdinetan antolatzeko gure jarduna. Bai, gero azalduko dizuetan, adibide xifre eta eredu desberdina daude pixkat horietan oinarritzen direna. Hauen pegatzen izaten askotan, ez dagoela inor bertan, zabalpen gutxi egin daitekela sare sozialen bitartez, eta zaila dela erabiltzen. Registro batekin aurrerako, askotan agian onartu bat dizute eta ez da instantaneoa beste sare sozial pribatuetan bezala, jendea dago horren atzean banean. Bai? Baina izango izateke hemen hausnarketa, ere bai, komunikazio sare hauetan, sare libre hauetan, sare sozial horietan dago jendea da, benetako jendea da. Gaur egun bot asko daude sare sozial pribatiboetan, zabalpena ezakizu, zabalpena egiten duzu eta iritsi den edo ez ezakizu oso ondo zehaz mehat. Pixkat hori dakate balantzan, ez? Ez dagoela inor, baina, bueno, azkenean dagoen dira alternatibak eta bueno. Eredu bat jartzagatik, bai, match.eus, agian zakete ezagutzen duzuten, bai, match.eus ez baiet. Match.eus da, aurten, azkurtasen, uste geratu zen sare sozial moduko bat, Euskal Herriko kirola sustatzeko, Euskal Herriko komunikazioa sustatzeko asmoz. Bai, da sare sozial bat, bai, oinarritzen dena sare sozial libre, aipatutako sare sozial libretan, eta librea denez, bai, sortu dute sare sozial, ez ez esango pribatua, zen ez da pribatua edo sartu daiteke, baina sortu dute kirolarekin errazultatako sare sozial bat. Bai, izan daitekena Twitter bat bezala, edo izan daitekena Instagram bat bezala, baina bakarrik kirolarekin lotutako sare sozial bat. Bai, match.eus. Eta hemen, aukera dago, bai, kasuetan kirolarekin lotutako klubek edo kontu bat sortu dezakete, eta hemen bereien komunikazioa eratu, eta harremanetan egon, matchen barruan beste kirolek edo beste elkarteek edo duten informazioarekin edo komunikazioarekin. Beste eredu bat izan daiteke tokiko komunikazio sareak Euskal Herrian sortu zuen ere bai bere sare sozial propioa. Bai, tokiko medaka bere sare sozial propioa, eta horrek aukera ematen du, tokiko edabide desberdinek sare sozial bat eukitzea sare sozial libre batean, bai, eta elkarkonektaturik egotea. Eta horrek ematen du aukera sare sozial bat erabilita, sare sozial libretako jendearen gana hurbildu ahal izatea. Horiek dira eredu batzuk. Zergatik? Zergatik ez, igual da triple kristona botatzea, zergatik ez hurbileko sare sozial bat sortu tokiko komunikazioa sustatzeko eta jendea informatuta egoteko hurbileko elkarte desberdinen, erakunde desberdinen komunikazioa. Horako ereduak existitzen dira. Eta, ezakit ez esango etorkizuna dene, baina badaude aukera. Dena itxian egon gabe, bakarrik egon gabe. Hauen baitan, azkenean, sare sozial pribatiboak erabiltzea esan deten bezala ondo dago eta komunikazio bide bat da, baina nik uste 3 neurri hauek hartu beharko iratekela edo hartu beharko genitzazkela, ez? Batetik, promozionatu gabe erabili, hau da, ez erabili sare sozial horiek bakarrik komunikazio esklusiboak bideratzeko, gauzak bakarrik hortik bideratu, zeren, mundu guztia ez da hor, ez da batzutan ala iruditu. Eduki esklusiboa saiezu, bigarren puntu zen bakatu, promozionatu gabe erabili zen gehiago, ez promozionatzea ze saretan zauden, ze sare sozialetan zauden. Beharrezko da benetan doako publizitate hori egitea sare sozial guztiei. Botatzen duten galdera, Eta gero azkenik, laguntza ekonomikoa baztertu. Askotan jendeak egiten ditu, ordaindu marketing edo publizitaterako kuotak lehenesteko beraien edukiak sare sozialetan, eta pixkat laguntza ekonomiko guzti horiek saiesten izango izateke beste azkeneko puntua. Hau guztia zertarako? Esaten bezala hasieran, webguneak izango luke gure etxea, jarraitak formulatxo bat. Eta gure ikuspegitik bintzat komunikazio burujabeena izango izateke
webgunean edo guk kontrolatzen dugun tresnan oinarritzen den komunikazio hori. Bai, hori oinarri bezala hartuta, gero ja komunikazioak bideratu daitezke, noske, bakit erresalea esatea, denok ez dakagu jakintzarik ez baliabiderik webgune bat sortzeko ez garatzeko, baina behintzat, puntu bezala hartzea komunikazio burujabe hori, edo burujabetzaren komunikazio hori. Webguneak ematen durako aukera asko, albisteak zabaltzeko, blogak sortzeko, izen emateak erregistratzeko, mila aukera eta edo gero bakuntza nahi duna, ez? Eta gero webgunetik sortu daitezke ere bai newsletterak egiten dira, komunikazioak korreo bitartez eta horrendik nolako jendea existitzen da. Horako korreoa jasotzen dituna. Gero dago kaleak hartu ere bai. Zakit hemengo karteek edo asko komunikatzen duzuten kartel bitartez, baina oso komunikazio bide zuzena da. Sare sozialetik kanpo dago jendeak ere bai irakurtzen duena, kalean dago, eta oso gertukoa izan daiteke komunikazio eredu bat da. Zer azkenean, asko egia enfokatzen komunikazio digitalea, eta ni asko zentratu naiz komunikazio digitalean delako gehien kontsumitzen den komunikazioa, behintzat areak gehien bilatzen da komunikazioa, baina kaleak ere bai hartu, eta ez bakarrik kartel bitartez, baizik eta gertuko harremanien bitartez, aipatu leheno azokaren adibidea, ez? Azoka bat eukitzea herriko plazan ematen duen bai aukera interakzioa hartzeko jendearekin, ez? Gertuko harreman hori eukitzeko, berdin gure elkartero erakundeekin, ez? Kaleak hartu, kaleak konkistatu eta berriz itzuli, ez dut esango berriz itzuli, baina sustatu ere bai kaleko komunikazio hori, ez? Komunikazio burujabeena agian hori izan daitekelako. Eta gero, mezularitza tresnak. Mezularitza tresnek ona dutena da, zuk zerbait emitetzen ez badakizula pertsona bate jasoko dula. Eta hori garrantzitsua da. Askotan sare sozialetan, zuk zabaltzen sare sozialetan eta ez dakizu jendeak ikusi duen, ez? Seguraski bai, baina ez dakizu benetan jendeak jaso duen. Bai, mezularitza tresnek WhatsAppeko kanal batek edo Telegrameko kanal batek, bali badaude kanalean, zakit, 30 pertsona arpidetuta kanal horretara, agian denek ez dut erakurriko, baina bakizu jendeak jasoko duela. Eta benetako jendeak, hori aldarrikatzen, benetako jendeak aldarrikatuko du, benetako jendeak jasoko duela komunikazio zuzen hori. Hau ez ikusten aipatzen batez ere komunikazio estrategia batetik, hau da, zerbait zabaldu nahi izatearekin edo zerbait eskaintzaren bat edo ekitaldire bat zabaldu nahi izatearekin. Gero dago, barne taldeak sortzearekin, ez? Edo, zakit, kirol taldeetan ohikoa izaten da taldeko txat taldeak sortzea, edo elkartetan bai, ez? Taldeko txat taldeak sortzea. Hor azkenean, garantzitsua izango izateke, zertarako erabiliko dien talde hori, ez? Bai? Etengabeko komunikazio baterako, aldizkako komunikazio baterako, gauzak iragartzeko bakarrik, bai, pixkat hori erabakitzea, eta adin nagusitan agian, liberago izan daiteke, baina ez, arauak finkatzea berez izan beharko ditzake premiazkoa, baina bereziki adin txikiko jendearen kasua, edo adin txikiko jendearekin aritzen garenean, ez? Pixkat aldarrikatu hori, zertarako erabiliko ditugu taldeak, bai, zeren, horreintxe bertan esan ez dute, altxaburua ari da bai beste itzaldi bat ematen, eta behiek aldarrikatzen dutena da, mugikorrak ez ematea 16 urte arte, ez? Edo dena delakoa. Puntu horretan balima gaude, zertarako erabiliko ditugu gu txatmezkoak edo bultzatuko ditugu gazteak mugikorrera pegatua egotea edo sustatuko dugu komunikazio zuzena, hau da, talderik ez sortzea eta komunikazio izatea, kirol taldea eta ezari naiz. Astean 3 aldiz edo 2 aldiz elkartzen balimak entrenatzeko, zergatik ez aputxatu 3 egun edo 2 egun horiek planinak egiteko edo gehatzeko edo dena delakoa. Piskat horrekin jolastu. Eta gero, hizkuntzaren kasuistika dago. Itzultzaileak jarrietu itzultzaile hau egiarena, zeren Telegramaren kasuan egiteko tresna bat instalatzea taldetan. Bai, ez dakit ezagutzen ez duten, nagatzukak ean bai. Baina hizkuntzaren da bai beste gai bat eta bai oso hartzea, ez? Ze komunikazio edo ze hizkuntzatan bultzatuko komunikazioa euskeraz bakarrik, gaztelaniaz ere bai, edo hizkuntzatan bakarrik eta bere itzultzailearekin, pixkat
horren inguruan hausnartzea izango litzateke. Honekin ja berez bukatuet, enez gehiagin luzatu egia esan, ez gustatzen ez tale asko hitz egitea, baina zen usteet gaina gaur mai gainak interesa pizten duela, bezen azkenean esperientzia bazku dakazute zuzenean jendearekin ez. Baina nik bintzat azpanantoko nuken puntu izango izateke hori, komunikazio burujabetza den ikuspegi hori eta hori burujabetasun horretatik bultzatzea komunikazioa, bai? Eta hauxe. Ez dakit dakazuten galderari. Zena, zaizketzek gustatzen bakarrik hitz egitea eta interaktuatzea gehiago gustatzen egia esan, baina